Gertarei jakinarazpenak jartzen altzaizkite. Ikusi behar dugu nola egin behar dugu. Sortu behar dugu gertaera bat, jakina... sortuko dugu, zuzenean hemendik, edo aukera gehiago. Badugu izena, badugu noiz izanen den gertaera, eta hemen behitien egiten aldugu gehitu jakinarazpenak. Agertzen dena da, lehenbiziko alako jakinarazpen bat gauden ekipoan 10 minuto lehenago, edo badago aukerare bai, mezu elektroniko bat bidaltzea. Bai? Bidaltzen aldigu mezu elektronikoa 10 minuto aurretik, edo gehitzen aldu gure bai, bertze jakinarazpen berri bat. Demagun hau, nahi dutela, egun bat lehenago. Bai? Hau, uzten aldut jakinarazpena ekipoan, hau izanen da mezu elektroniko bat, eta nahi badut jarri bertze jakinarazpen bat, aste bat lehenago adibidez, ere bai, jar dezaket. Ikusten dugu astea gorria dagoela zergatik, ez delako zain bertze tarterik. Jartzen badut aste bat, bai izanen dut aukera, aste bat lehenago, jakinarazpena edo mezu elektronikoa bidaltzeko. Hau izanen zen, pixka bat, nola konfiguratu jakinarazpenak gertaeretan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.